Gabon eta ongi etorria musikazale guztioi. Gabon bai, eta presto gaitzezen ba San Martinen estampak ikusteko. Baina nor zen San Martin Agirre? Bergako Elosu bidian dagon Zabaleta txiki baserrixan jaiua, gurasuak Pedro Agirre eta Marina Arijola zituen. Eta 1567ko irailean 11an, bautizatu zeben San Pedro Elizan, Bergaran. Eta mundu guztian kristautasuna zabalduz aritzu ibili ondoren, beste 5 frantziskotar eta 20 japoniarrekin batera, Nagasakin gurutziltzatu zeben. Beraz, 30 urte barik zeben. Baina zer egin zeban San Martinek Alberto? Zer egin zuen? Madriko Alkalako Unibertsitateak egin ondoren, frantziskotar izateko bokazioa heldu zitzaion. Ondorioz, evangelizazioari ekin zioelarik. Sevillatik Mexikora, hemendik Manilara, azkenik Japoniara iritsi zelarik. Japoniera bertako hizkuntza ere ikasi zuen. Hori bai, euskera galdu gabe. San Martinen inguruko ospakizunak ere ez dira ez gaur goizekoak. Ez hoxe, behitxu, 1764an, San Martinen ofizioa eta mesia emon behar ziela ospatuz, lehenengo aldiz, bildu izan ofizialki, askoitxiko salduntxuak, eta bestia beste, orduaintxe estrenau izan, lehenengo Euskal Antzerkixa, El Borratxo Burlado izenekua, eta Bergako udaletxian hain zuzen. Baina beraki lotuta, historizia eta ekonomian dako garrantzitsua dan beste urratz bat be, aitzatu beharra dago. Omenaldi eta ospakizunaretan eratu zen Real Sociedad de los Amigos del País dalakua. Eta beste ospakizun batzun arrazoia be izan zen. Zalantzarik gabe, zeren begira, 1750 urteko apirilean adibidez, San Martinen erlikia Bergarara ekarri zutenean, erlijio jaia handiak izan ziren. Prozesioak, konzertuak, suskorra berak. Mende honen hasieran, 1905 urtean berriz Euskal Jaien barnean, Juan Garaizabalek eginiko San Martin ereserkia estrenatu zen. Edo eta duela 40 urte, 1957 urtean, lehenengo San Martinen estampak burutu ziren. Miguel González Bastida musikalari bikainaren ondarea erabiliz eta bilakatuz. Edo eta 1962 urtean, azkenik, koronazioaren mendeurrenean, zurrako gurutzea jarri zen, ezarri zen hemen Bergaran. Nun dagoen hori? Bergararrok ondo dakizuen noski, San Martzialera goazelarik hortxe muino bat igaro eta berehala. Ikuskizuna osatzeko beraz, osagai faltarik ez da izan inondikan ere. Ez hoxe, eta ondorioz gaur ikusiko duguna. 20 estampa desberdin, 32 kanta erota musika pieza, tira, 2 ordu tardiko ikuskizuna, 10 minutuko atxeden alditxo batekin. Eta ikuskizuna, astera doia, baina lehenengo aitzatu ditzagun Berto, hemen aritzuko diren taldiak. Halaxe da, hementxe arituko dira besteak beste Udal Musika Banda, Bergarako Orkestra Sinfonikoa, Orfeoia eta Orfeoi Gaztea, Aritzeta Abesbatza, Musika Eskolako ikasliak, Alaitaldia, Umore Ona, Udal Txistulari Banda, Birago eta Oiularikun antzerki taldeak, Samaz dantza taldea ere bai, Ariznoa Gimnasia Ritmika taldia, Oroar 450 lagunetik gora, guztiak bergararrak, guztiak urduri, guztiak arduratsu. Astera goiaz ba ikuskizuna. Izan dadila, itxaropenaren islada. Esperantzaren leio. Ekimenaren agiri. Ilusioaren dizdira. Lanaren sari. Guztion gozagarri. Besterik gabe, ona hemen San Martinen estampa. Musikaren egilea, Miguel González Bastida. Eskena zuzendaria, Balen Moñuz Uribesalgo. Zuzendari musikala, Alfredo González Txirlake. Aurrera ba. Nahi duzutenean. Hala, segi, venga. Eta, egon zaitxeste horre, formal. Hala. Venga, Leire, segi. Hau alardua zure itatxeren elkartea? Bai, zelako politxo, ezta? Gaur be
jende asko torriko da, etxan. Bai, gaur bete ingo da. Gaurko egunez beti bete etxen dau. San Martin jaiak zer dira osaba? Gu, Donostiarrontzat San Sebastiana bezala? Bueno, bai, berdin. Baina Bergarako patroia San Martin da. Jo, baina Donostien goza pilo bat dago, tanborra mordo bat. Ni adibidez, joan zen urtean... Baina Bergan, San Martinez aparte, badare beste jai batzu be, bai. Bai, esate baterako Paskuak. Honena die, barrakape etortzen die, eta gero segi-segitxan oporra atoz. Bai, niri begustatzen jataz. Luziena die, eguakoitzean hasi eta martitzen arte. Total, San Sebastian zer da, egun bat bakarrik, ez? Bai, hori bai. Zuretzako zein da honena osaba? San Sebastian edo... Niretako San Martinak, betitzik. Zue baino txikixegoan nintzanetik. Baina hori bai, egixe esan da, lehengo San Martinak hobi hasien, Ba, karroza. Zu, Bergan aurreko gizalditxatipe San Martinak izan die jairik haundinak. Beti, hon izan da ikuskizun mordo bat. A ber, kontau. Baina hon ez daukan, ni denporaik zukaldera, junbiot. Baina, bueno, ez zuen sekula ikusi amamak daukan albuna, ala? Uste honi noiz baitxen ikusitxoa daukatela. Nik ez da sekul ikusi. Nire gustatuko litzaidak argazkiak ikustea. Bueno, abetxu, ontsa telefonoz diarringo gat, eta onuzkoan ekarri deixela esango gat albuna. Ikusiko zu eze politxa. Vale. Usteret, nire aitaren elkartean ez dela enbeste kuadro. Zen badauden hemen? Bai, superguai odar, ezta? Niri egiz esan da, geixen gustatzen jatena, kuadro hori da. Zagarraena, benetakoak emoten dabe. Ni nahi sekula olako baten azpizian jartzen. Egunen batian bat ema buru gainera jauzi eta Bueno. Nei gitxen gustatzen jatena, hori da. Sumo solua za, hori sozioen zerren dira data. Ba, zelako autoria, zelako letrak eta marraz izauzkan. Hau bai dela polita. Bai, badaki zer da, bergada. Ze alde? Gaur bertan ibili gaurtiziar, buru ondixen aurretik. Ba, ni ez nez konturatzen zer da. Bai, Iker, hor behian karnizeixia dago. Karnizeixan beko aldetik etortzea beko plazatik, eta goiko aldetik joatzea goiko plazara. Bai, eta pastelerixio bai. Bai.
zergatik dituzu argazki hauek? Hauetarikoren bat ezagun alda? Ez, baina Aitzitxa oso argazki salia zan eta amamak olako argazki mordo bat dauzka gordeta. 57-70. Honek 1957 eta 1960 artekoak dira. Joe, zelako zaharrak. Zu. Gehienak San Martinetakoak dira. Ba, hau aste santuko argazki bat izan bia da. A ber? Baitzea. Hau, San Martin eguneko prozesioa da. Egiz esan da ni bezniz gehiago akordatzen. Baina, mesan hau zizan aurretik eitzen zan. Santu hartuta, kaletatik ziar joaten ziren. Abadiak, monazenduak eta udaletxia bebai. Baina hori jazta eitzen ez da. Urteak dio itxura ura gaztauzala. Baina orduko zeo zer gelditzu da. Zer da ba? Ez duzu ikusi sekula udaletxeak lagundutako martxia? Ez? Ba, hurrengo batean, plazara eruan gozaitxuet ikustena, bai? Eta ze ikusi bio ba? Ba, alkatiak eta udaletxeak eta kontzejalak, San Pedroko udaletxetik San Pedroko elizaraino itxen daben desfilia. Aber zelan dan. Azteko, behian izaten da bezain udaletxeko bandia. Txistulariak bebai. Gero, udaletxea jaizten da. Kontzejal gaztienak, banderekin. Eta ikusteko politxena, baina politxena, mazeruak dira. Zeintzu dio horrek? Mazeruak, bi gizon altu izaten dira, holan, pelukiak dira.
Semeak, ez izate traba gutxi itzen dozuen beste toki batian jarri. Betxu, Karmele, San Martinetako prozesio baten argazki batzu da hemen. Ez, hau ez da prozesioan argazkia. Hau San Martinen martirisuan representazioan argazkixa da. Zer da hori? Ba, San Martin, Jesukristo bezala kurutzan izalako da santua. Eta gainera, lantzak sartu zoten, San Sebastiani bezala. Ah, bai, San Sebastiani bezala. Baina mutiko honi ez zioten lantzak sartuko, ez da? Ez, hori eitzen zan teatru moduko bazan. Zuen edade antzeko neskamutikoak inja, edo sartxu haua bihar bada. Betxu amorgole txikitxo honek, txinos jantzitxa, zelako itxuria. Martirisua eta umien danborra eitzen zan, baina ez txinuena, japonesena. San Martin japonen inzan, eta? Begira hauek nolako abanikoekin. A ber, abaniko dun hori? Jo, ia sortzen duzuen eskerretxik hasita hirugarren dauna. Ire betiko trentza barik etxani ezautzen neska, baina ire loibian berdin aiz. Begira leire, emoten dau zeu sala geiza jantzita. Ai, ama, zelako lotzia, zei pintzez otzuen buruan. Gure hilia horratz batzukin horrazten zozkuen, eta ni badakizu zelako luzia neukan, ez da? Ez zidan esan da. Zera donda? Alberto, etorri hau ikustera. Mira. Egisa da, enitzan akordatzen hau beba zeola? Etorri. Ay, va Dios. Pero qué callado que te lo tenía. O sea que me habías ocultado tu pasado de bailarina, Jennifer Alejandra, mi amor. Cielo, ¿cómo llegaste a descubrirlo? Ernesto Enrique José, mi amozote. Zenbat denbora argazki hau ikusteke. Akordatzea zela zan hau izaskun. Klon, klon, klin, klin, klon, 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 klik, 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 klon, baina nori esana nola, lagairan ikusikon. Ez, balkatu, baina hau nele sombliladon. Dale. Klin, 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 klin. Somblilla balik etxaten hiltetzen. Eta nun etxen zeben numerito hori? Hau plazan egin joan, Ez, hau frontoian. Frontoi aurrian. 66 edo 67 tablau gainean. Han, emperadoriakin. Emperadorianak zerakite zeba. Zereko maizua dana. Ni 66an irten itzonan. Ez, neska, gu 67an gezanan. Ai, egisa don. Onjala, 30 urte. Ez gaitzun atzo goizekua gero. Ez hoxe. Bani akordatzen naiz, soldau jantzitxe urten itzala. Neure lantza eta guzti. Neri danborjole gustatzeaten, bakizue, zaratietaria, pron, pototon, baina hortako, entxufia biarra izatezan da, neri beti lantziak intokau. Joseba, akordatzeaiz, kale dana, txinos jositxa. Zemat urte eukiko ginuztan gu? Idei pez. Baina ni sekulan nitzuan irte. Eta beste gauza bat, garbi dagoena ezinatela txinuak, Japonesak. Noski, Japonia. Jakina, Japon. Bai, areke, zera, japonesen inbazinu emote juan. Bansai! ¡Por el emperador! Clan, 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 clan. Clan, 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 clan. Clan, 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 clan. Clan, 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 clan. Clan, clan, clan. Clan, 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 clan. Clan, clan, clan. Clan, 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 clan. Clan, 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 clan. Clan, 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 la, la. Clan, la, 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 la. La, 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 la.
teniendo yo prohibidos los años pasados rigurosamente la ley que predicaban los frailes, vinieron estos de Filipinas diciendo que eran embajadores y se dejaron quedar en Kioto promulgando esta ley. Por lo cual, a ellos y a todos aquellos japones que recibieron la misma ley, mando justicia. Son por todos 24, los cuales se pondrán en cruces en Nagasaki y se dejarán estar en ellas. Así, de aquí en adelante, mucho más y más prohíbo esta ley, por lo cual hago saber esto para que lo prohíban muy rigurosamente. Y si por ventura hubiere alguno que quebrante mi mandato, lo mandarán justiciar con toda su familia. En el primer año de la era Kecho, a los 20 días de la 11ª luna. Taiko-sama, Toyotomi Hideyoshi. Marinero. Orduan, hau alda sententzia. Bai. Fray Juan Pobrek eman zidan orain dela egun batzuk. Soldadu batek zeraman idazki batetik itzulia, herri haundi eta txiki guztietan ikusia izan dadin. Preso daudenetatik norbait ezagutzen alduzu. Bai. Fray Felipe de Jesus, San Felipen ere ontzian zetorren eta. Pentsa, Manilatik atereak Mexikora joateko, paraje hauetan jo genuen lurra, eta gaur Santageda egunez, bertan hil behar. Ez dut inoiz hain Santageda egun goibelik ezagutu. Nere azken Gabon eguna ere, ez dut inoiz ahaztuko. Egun hartan, nere gizonekin Osakako Belengo konbentuan sartzea lortu nuen, eta ordurako han zeuzkaten, preso hartuak Frantziskotarrak. Ba alzekiten hiltzera zijoaztenik. Bai, eta zaila da sinisten, baina zoriontzu zeuden bere fedeagatik martiri bezala hiltzera zijoa zelako. Begira. Uretariko batek, gutun hau eman zidan, hementxe daude, guztien izenak eta adina. Euskeraz dago. Euskaldunen bat, bada orduan. Bai. Izenez Fray Martin. Igokundeko Fray Martin. Japonesek ez ulertzeko idazten dit euskeraz. Espainolerako badituzte itzultzaileak. Fray Martin horrek hemen beste abizen badarama. Bai. Igokundeko Fray Martin bere erlijio izena da. Guztiek Fray Martin de la Ascensión deitzen diote. Baina bere abizena da Saude. Ez naiz ondo gogoratzen. Bai, Agirre, Fray Martin de Agirre. Nungua da. Behin esan zidan zerean jaio zela. Mi general, alguien se acerca por el camino. ¡Alto! ¿Quién va? Paz y bien, hermanos. Envainad esa espada, general Landecho. ¿Por qué habéis tenido que venir, Fray Juan? Os dije que era peligroso. Al menos podíais haber ocultado vuestros hábitos. Tengo que acompañar a mis hermanos en el Calvario. Me daría igual acompañarlos hasta la cruz. Está bien, pero cubríos con mi capa al menos. Callad. Ya oigo a los soldados. Es verdad, por allí se acercan, por el sendero, al pie de la montaña.
Pater noster, quies in celi, sanctificetur nomen tuum, adveniat regum tuum, fiat voluntas tuas, sicut in cielo et in terra. Damare! Pater nostrum, quotidianum da nobis hodie. Damare, coitalo! Et dimite nobis de vita nostra, sicut in nos dimitimus de vitorimus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nostra malo! Amén. Hermanos míos, escuchadme. ¿Quién es ese? Ese es Fray Martín, del que antes os he hablado. Sinai narukio daitachio, kiite kudasai. ¿Qué es lo que dice? Dejadme oír. Itoshi kyo daitachi. Hermanos míos, carísimos, Kamisama ga watashi dachi ni motara esta ouki nakou ni kansashimasu. demos muchas gracias a Dios por la bienaventuranza de habernos traído aquí. Nagekasu, kuyukeru kotonaku, kuristo no yunan totomo ni tachiagari. Nadie tema, nadie desmaye, armémonos con la memoria de la pasión de Cristo. Chuchumasku kono toki ga watashi tachi no mono to narimasu you ni. Y humildemente le pidamos nos favorezca en esta hora.
Koizuga zaki da! Laudate Dominus omnes gentes, laudate omnes populi, boniam confirmata es super nos, misericordia eius, et veritas Domini manet in aeternum. Laudate Dominum omnes gentes, laudate omnes populi, boniam confirmata es super nos, misericordia eius, et veritas Domini manet in aeternum. Laudate Dominum omnes gentes, laudate omnes populi, boniam confirmata est super nos, misericordia eius, et veritas Domini manet in aeternum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio Manus tuas, Domine, commendo spiritus meu. Jauna, zugan jartzen dut nire espiritua. Preso egon zinan, nire jauna izerditzat odol tantak xusten zinuzen hortu hartan. Eta handik eruan zinusten Herodes eta Pilatosen etxera. Zure zerbitzari humilak preso hartu ginuzten eta lotuta ekarri ginuzten osakatik. Japoi guztia, guztitxik zia da. Kartzela dontxua guria. Dontxua isuri ginuan odola. Dontxua Jesukristo gure jaunagaitik emon ginuzen pausua. Maitxasunez eta borondate honez emondakoa. Ez inor bihurtu, ez inor ketxi. Ezka deixon ama Maria beti Virginari eta induatxu den gure aita Francisco doñai.
hemengo danborrada ere Donostiko abezalakoa da? Sebastian bat dago zerua. Ez, hemen bergakua bakarre dien martxa dare. Eta elkarte askok daukeren martxia. Bai, baina zarrena San Martinena da. Eta nola da? San Martín de Aguirre, hijo de Vergara, siempre será. Banik doinu hori inoiz entzun gabe neukan. Bueno, a ver, zenbat egun daroia zuz bergan? Irailaren 5etik 10 egun. 10 egunetan, 100 bidar baino gehixutan entzun bozinuan. Bai, hoxe. A ver, zela jote itxu orduak, San Pedroko erlojuak. Jo, badan amuan, Ez, ari, astokillo izan, horren aurretik. Tan, siempre será. Ontsi irtetzen bazate, entzun ahal izango dituzue. Bai, guazen, bentanatik entzugo itxugutan. Ia, venga. Guazen. A ver, entzute itxugu. A ver, venga. Isildu pixka ba, mesedez. Ze pasatzen da, ba? San Pedroko erlojua entzun bio. Neuk esan dut ordua, lasai. Isiliu nahi.
el arcupe, sua Dariola por el Bustampé, tren melindrama por entre la gente. Abesti bari bat ekazio gero dugu, bai? Dano konforme, ia ba. A ver, euskal letra nekeza zamarra dauka, baina behikaziko da. Ia. Txambolin, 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 txam, ja, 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 ja. Txambolin, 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 txam, ja. Bai? Bat, bi, hiru. Txambolin, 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 txam, ja, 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 ja. Txambolin, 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 txam, ja. Lai, la, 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 ja, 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 ja. Lai, la, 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 ja. Jaun Andriok, hemen dator elkarteko soziori gaztiena. Gabon denoi? Hau papili, ze azkenian erabaki dozu, Ba bai, kafetxo bat hartzea konbidatzen barazue, gelditzuko naiz pixkat. Bai txikia dela, noiz jaio da? Irailaren 11an, bakarrik 5 egun dauzka. Ni beti bezala terrazan egongo sinatelakoan sartu naiz? Hemen zaratatake geixegi dago. Keia, bai. Baina zaratia ez gero, Hemen dagona musikia. Bai, hemendik 50 metrorape, entzuten zan hemengo musikia. Ez tozu esango guk geizki kantatzen daunik, ez da? Ez dakipa, sozio berri honi geixegi gustatzen jakon. Nahizu umia lotan jartzia kafia tranquil hartu dizun? A ber, zuzeneko demostrazio hori? Bueno, ontxe bertan, ia!
Claro.
Orduan, zein izan daba gehien gustau jatzuen erretatua? Neri japonesenak. Neri izarrena gustatzen zaizkit, prozesinuen hau. Eta zuri? Eta hau zer... Hau, dantza ez dago nau, betxo noraino daukan jasotan kia. Eta hau zer da izeba? Hau, a ber? Ah, bai. Hau zurrako kuruzia inaugurau zanekua da. 62ean. Bai. Eta, betxo, zelako edurti hemen. Eta pulpoleko mendigo izale mordo bat, mendipuntara mesia entzutzera. Hau uste dut, zera neungarren urtia ospatze zala orduan. Zera zan? Bai, polpoleko... Bueno. Oso ondo, zorionak. Ia ba, eta orain, pregunta inekezena. Zaitzi, San Martinetan ondo, afalduta gero irtera eta guzti, ondo, ezta? Bueno, ba, pregunta inekezena. Zuen dago zeintzu die bergako jairik onenak. San Martinak. San Martinak. San Martinak. San Martinak. San Martinak. Martinak. San Martinak. San Martinak. Martinak. San Martinak. San Martinak. San Martinak. Eta zuretako leire, zuretako zeintzu die hobiak. San Sebastianak edo San Martinak. Beno... Dime, morenita ideal, ¿a cuál prefieres de los dos? Si a un pollito bien vestido o si a un morrosco del Orcompón. Dime, morenita ideal, ¿a quién prefieres de los dos? Si a un pollito bien vestido o si a
Maitagarria da bai zure izena, jauna. Bedeinkau jauna, herri hau, 900 urte pasarren, gogoratzen dana ondio, bere zemenku bide. Bergaratarrentzat, Agirretar San Martin. Munduarentzat, San Martín de la Ascensión. Hauxe izan duzue beraz ikuskizuna. Azken txampara heldu gara eta eskerrak luzatzeko unea dugu. Asko eta asko ditugu eskertzeko ordea. 450 lagunetik gora. Guztiak bergararrak, guztiak doain hemen lan egin dutenak 4 ikuskizun hauetan. Az gaitezen beraz, Maite. Bai, eta hasteko hortxe izan dugu Bergarako Udal Musika Banda. Hortxe baita Bergarako Orkesta Sinfonikoa. Eta Bergarako danborjole taldiak. Eren zuzendarixak Juan Miguel Usabiaga, Ainhoa Unzurunzaga, Luis Mari Gutierrez, Luis Markiegi, Luis Larrañaga eta Vidal Mujika. Hementxe baita musika eskolako ikasle guzti hoiek eta beraien koordinatzaile eta zuzendaria Cristina Larrañaga eta Maria Jesus Ugalde eta umeen tanborra da ere bai. Zuzendari lanetan Ainhoa Ernabide aritu delarik. Eta baitxa ere zelaez, hementxe izan da Aritzeta Abesbatza. Izaskun Labaiene zuzendaritzapian. Baita Alai taldea, Alai Otxotea, zuzendaria Justo Idigoraz. Baitxa ere, Umore Ona Otxotia, zuzendaria Jesus Berroia. Eta nola ez, Bergarako Orfeoia, datorren urtean 75 urte egingo dituen Orfeoia, eta baita Orfeoi txikia ere, eta bien zuzendaritzan, David Azurza. Eta baitxa, hemen txaitxu da txistularien udal banda, Ramon Etxanizen zuzendaritzapian. Ariznoa Gimnasia Erritmiko taldea, entrenatzailea Alicia de Cesar, txalo handi bat txiki hauentzat. Eta baitxa Xamatz dantza taldea,
Zuzendaria Javier Mendizabal Zurra. Antzerki taldeak ere bai. Bi antzerki talde, Birago antzerki taldea, Pedro Mujikaren zuzendaritzapean, eta Oiulari Clown antzerki taldea. Eta beste lan mota batzutan aritzu dienekin segitxuaz, estenatokien egileape, hortxe ditugu, importante askoak. Eskertzeko Kukuma, Bergarako Udaleko Obra Brigada eta Ulma. Kukuma. Produkzio taldean Amaia Marko, Nere Ibarra, Blanca Narbaiza, Fran Martínez, Arantzazu Azpiazu, Luis Gutiérrez, Rafa Moñuz, Nere Unamuno, Íñigo Alberdi, Félix Íñiguez. Txalo bero bat erentzako, Eta nagusien danborradan Regino Valle, Pello Garitano, Jose Mari Larrañaga eta Maite Barrena. Makillaje taldea dator segidan, makillaje arduraduna Ana Etxaniz eta makillatzailea berriz Maritxu Muruamendiaraz, Edurne Sarasketa, Maria Luisa Larrañaga, Marian Markiegi, Arantzazu Narbaiza, Idurre López, Naiara Moreno, Josu Arteaga. Txalo bero bat erentzatere. Eta makillaje lan berezitzan karakterizazioa eta kalbak egitzean Edurne Zaldiazen laguntza izan dugu eta kalba jartzia eta makillajea Nekani Company, Ainoa Zialtzeta eta Itxaso Prados. Baita ere, All Makeup Estudio de Makillaje Profesionaleko ikaslien laguntzaz. Eta hor esan ditugu Tina Dos Santos, Ibon, Maria Zabala eta Cristina López. Ez ditugu ahaztu nahi inundikan ere, Ile apaintzaileak hainbeste lan egin baitute, Rosa Rodríguez, Itziar Arteluz, Miren Zubizarreta, Miren Etxarri, Jaione Zubizarreta, Nerea Cuadrado, agurtu mesedez. Espezialista lanetan, Jose Aniñarra, agurtu baitza mesedez. Organu jolea, Jesus Mari Sagarna. Agur da, Jesus Mari. Soprano bakarlaria eta San Martinen amaren paperean aritzu dena, Mari Jesus Ugalde. Txalo bero bat berentzako. Soinu jotzailea, Leire Asiain. Dantzari bakarlarixa eta Monzone Minuetua dantzatu dabena, Edu Muruamendiara. Txalo bat. Gatozen pertsonaietara eta multzoka emango dizkizuegu apaizaren aginduena eta nola gainera Miguel Mendibil. Piliren papelean Maria Jesus Ugalde. Leireren papelean Elisabet Irizar, Ikerren papelean Jokin Biain, Aitorrenean Iñaki Garitano eta Gotzonen papelean Mikel Laskurain. Agurtu. Eta beste papel garrantzitsu batzutan baitza, hortxe izan ditugu Izaskunen papelian Maite Larrea, Karmelerenian Gurutze Arana, Yolandarenian Blanca Narbaiza eta Begoren papela inaz Rosa Narbaiza. Agurtu baitza mesedez. Beste multzo bat,
Juan Kinuiaren papelean Patxi Agirre, Samurairen papelean Zigor Ruiz de Egino, Fray Pedro Bautistarenean Justo Idigoras, Joseba Gei, Fray Juan Pobreren aginduena Pedro Mujika, Marinelaren papelean Kepa Eguren, Kontramaestrearen papelean Jesus Urkizu, eta Alberto Talandetxo general aginduen Manu Díaz. Horra hor! Eta aur Martirixen papela hain ederkien jabenak, Julen Inarra, Aritz Ernabide eta Markel Eguren. Agurtu mezaiz baitxaune. Igokundeko San Martinen papelean Aitzol Mujika. Eta zela astu hor izkutuan egon arren, hainbeste egunetan hainbeste lan egin daben jostunak. Hortxe izan ditugu Milagros Arozena, Rosarito Cezeaga, Arantxa Gantxegi, Antoni Gaztainaga, Miren Ibarzabal, Maritxula Mariano, Maria Dolores Moñuz, Maritere Muramendiaraz eta Maritere Uribe Salgo. Txalo handi bat beraientzat. Eskerrak asko eta honit, Simon Arrieta eskultura taldeari, Pol argazki taldeari, eta nola ez, Bergarako artisten elkarteari, behartekoei hemen ikusi dituzuen irudi zein abarrak, irudi desberdinak, beraienak izan baitira, eta hortxe dekoratuetan aritu dira, besteak beste, Miguel Okina, Jose Antonio Laskurain, Luis Laskurain, Carlos Orbea, Jose Luis Azkarate, Maripaz Alustiza, Elena Reips, Peio Alberdi, Dani Laskurain, Bingen de Pedro, Juan José Altuna, Carlos Galarraga, Anton Arrillaga, asko baitira ikusten duzue, Manu Muneategi, Jesus Mari Lazkano, eta guztien izenean, mesedez, beharteko presidentea den Ricardo Azkargortari deituko genioke etortzeko, agurtzera mesedez. Aurrera, Ricardo! Gora, Ricardo! Eta nola ez, guzti honetan ari bat zegoen, moldaketa batzu zeuden, itzulpen bat ere bat zegoen, eta euskeraren moldaketa guzti hori, Maite Aristegiren lana izen da. Txalo handi bat berarentzat ere. Eta, goiaz bukaera aldera, eta hortxe izan dugu hau dana prestatzen, gidoia itzen, eta estena zuzendari bezala, Balen, Moñuz, Uribe Salgo. Zatoz! Musika zuzendari eta moldaketan eta ikasleak aguantatu, guztiak koordinatu eta moteiak. Benetako bizkarrezur musikala duzue Bergara Rock, Alfredo González Txirlake. Baina guzti hau etzan posible izango, honen guzti honen aria, musika, hain musika ederra egonez balitz. Eta musikaren egilea hortxe dugu ba. Miguel González Bastida. Zatoz!
Eta noski, oraintxe pentsatzen nengoen, irudi batek 1000 hitzek baino gehiago balio duela, eta irudi horre balio zuen, eta beste hainbat irudik ere bai gaur, dastatu ahal izan ditugun irudia guztiak ere. Eskerrak hainbati, besteak beste musika eskolako guraso guztiei, eskerrak Miguel Altuna institutuari, eskerrak Bergarako herriari, hemen zaudeten guztioi, etortzeke edo etortzear edo etorri ezinean gelditu zareten hoi, estenatoki gainean izan zareten hoi, guztioi eskerrak eta betor edo aurrera sorpresarik ere bai baitugu. Ona hemen zubia, lehena eta oraina uztarturik.
Hemen txegoixat ditugu bai, aitzindarixak 1967 urtean, gaur egungo San Martinetako danborradiai hasieria emosotzenak. Elkartiak umore ona, barrillerak, sukaldarixak... Eta hementxe ditugu aurrez aurre 1987ekoak. Zubia horregatik esaten genuen. Artatze, Aritzeta, Samatz, Zuloa, Lasaitokiko sukaldariak, urdinez elkarte guztietakoak. Berriz be, hoize dio. Ona hemen, eteni bariko zubisa. Etenik gabeko zubisa bai, baina amaieran gaude, eta amaieran, maite, hor bada, kantu batian mende baten atarian dagoena, nola dio kantu horrek, maite, nola da kantua? Goratu zagun, goratu Martin Santua. Bueno, gure bihotzen argia. Hori, guztiok goratu gaitezen, zutitu alegia, eta San Martinen ereserkia ignoa abestuz, guztiok abestuz, ni barne, zeren denok izango duzue dokumentu garrantzitsu hau, horixe abestuz amaituko genduke emanaldia. Esker mila guztioi, urrengor arte, izango baita urrengorik. Mila esker.
Aha.